gure aldetik, azkenean badago momentu honetan krisi garaia dela eta egoera ekonomiko daukagun egoera ekonomikoa dela eta badago sinesmen bat edo mankomunitateen filosofia dagoela kalian eta azkenean udalek aldut krisi garaia dela eta bere zerbitzuak aurrera ateratzeko, azkenean mankomunitateen filosofia oso indartsua dago. Helburuak dekoguz dauzkagune zerbitzuak mantendu eta ahal dugun neurrian ahalbideratu beste zerbitzu batzuk. Badaukaguz hainbat zerbitzu martxan eta hemen entzun duguz beste arlotan bebai, badago turismo inguruan badago zeo zer egiteko Durangaldean, enpresa mailan edo badago hor behargintzatik azkenean gure eskualdean azkenean enpresa gehienak badakigu ze lan dekie, orduan horrekin batera apur bat bebai horretan apur bat lagundu eta ahalbidetu bebai enpresei. Eta apurka ikusiko dugu ze beharrak dauden udaletan eta apur bat gure kompetentzia bada edo behintzat saiatu ahal badugu hemendik zerbitzu hori emotia. Bai, ez dakizuen, baina Abadiñoko ordezkari bi dauz hemen, PNV-kuek, eta Abadiñoko independenteak egon beharko ziren, baina tratu bat egin dabe, pentsetan duguna ez dana legezkue, eta horregatik egon die gaur PNV-ko ordezkari bisek mankomunidadeko estatutuek holan ez die betetzen. Aldatu enbiko die estatutuek ze gaur egun, holan dauen moduen ez die betetzen. Ze estatutuek esaten dabe, ordezkarizek dauz por ley dont. Eta horrek zuk dekozu, zuk ezin dozu zedidu. Eta Abadiñoko independentek zedidu dabez horrek ordezkari bisek PNV-ri hemen egoteko eta holan maioria eurek eukiteko. Askotan entzun dotzau aldaketa behar diela mankomunidadien, eta gure sorpresi izan da, oin PNV-ri emotie euren boska PNV-k hartzeko presidentzisa. Gainera, uste dut Bilbon hartu dela erabaki hau da, ez da eskualdeko erabaki bat, baizik eta Bizkaiko buruak hartu da erabaki hau soek PNV-ri emoteko boska. Hoy el Partido Socialista va a apoyar al PNV, no por un acuerdo anti-Bildu, no, eso se lo dejamos a otros, en otros foros o municipios, Trápaga, Lasarte. Hoy vamos a apoyar al PNV porque entendemos que va a garantizar la gestión, porque coincide con nosotros en el diagnóstico y porque nuestras propuestas y las suyas de futuro, porque sus propuestas coinciden con las nuestras que les hemos presentado de futuro. Muchas gracias. Pues me correspondía venir, tenía que recibir a los nuevos concejales, a los representantes en los ayuntamientos y yo creo que me tocaba estar y me parece que está todo muy correcto y todo el mundo ha leído el que ha querido su discurso lleno de buenas intenciones, lo cual me alegro mucho, espero que la participación sea máxima y que lleguen a acuerdos importantes y que la mancomunidad siga en buena marcha. Si es mejor que hasta ahora, pues mejor para todos los vecinos del Duranguesa.